Garaionen helburuak dira 3 sagar, eta sagar bakoitzak adierazten du gure gogo bat edo amets bat, ez? Lehenengoa da sortzailetasuna garatzea, pertsona guztiongan. Bigarren sagarra da naturaren maitale izan nahi dugula eta maitale guztiok elkartu eta hobetzeko lana egiteko gogoa piztea. Eta hirugarrena da ondare soziala, eta ondare sozialaren barruan gure aitonamonek daukaten jakinduria guztia batzea eta hobetzea, bai auzolanaren kontzeptua edo euskara bera, gure ondare zoragarri hori. Garai honetik egiten ditugu lehen aipatutako 3 gaiekin lotuta, alde batetik tailerrak eta egun pasak haur eta gaztetxoekin, eta ditugu baita gero formazioak hortugintza eta sumegintzari lotuta gehien bat, eta gero gure espazio honetan egun pasak edo egoten dira kanpaldiak edo proposatzen diren hainbat ekintza. Eta gabiltza gero eta gehiago egiten ekintza kulturalak, eta jendea erakartzen espazio zoragarri honetara ondo pasatzeko eta gozatzeko zirkoaz, ipuinez, naturaz eta beste hainbat eta hainbat kontutaz. Proiektua garatzen hasi zian 3 pertsonatxo duela 7-8 urte, eta gero hemen lantalde hasi ginen hemen egunero etortzen eta egunero proiektua garatzen duela 6 urte. Eta aukera sortu zen Erkop, Etxian Jabia, Txetxilipurdi eta Arrasateko euskalgintzan eskutik. Zergatik hemen badalako kriston leku polita eta dazkalako ematizkigulako aukera pila bat gure 3 sagarroiek lantzeko. Egunero gaude hemen 3 pertsona, egunero buru belarri, baina zorionez dakau kriston laguntaldia eta sarea handi bat beste gaituna eta indarra emate diguna. Etorri ginen handan zion pixkatan kasgora, zehontzan urte pila bat erabilera gutxikin, eta hasi ginen forma ematen, eta hemen konpontu da elektridadia, iturgintza, paretak, teilatu berria inda, eta hau litzake posible izango, espazioan etorreko auzolana lagun pila bat. Hemendik pasadia Lehen aipatu ditugun kultur jardueren gain, nahi duguna da azkenean lanbide zaharrak eta baita ere ikusten ditugu lanaukera berriak dirala. Eta zentzu horretan, adibidez sumearekin eta egur estrukturekin eta makilekin eta ikasten ari gea gauza pila bat egin aldirala, ezta? Eta ikasiz batera gustatzen zaizkigu ikastaroak antolatzea eta holako pertsona aditua gai hauetan ekartzea. Eta hor artisautzan gauza asko daukagu berreskuratzeko. Eta lautadan bertan, jakinean gaude egon dirala, makinatxo bat lanpostu eta oso garrantzitsuak izan diana garai bateko ekonomiantzako. Eta gustatuko litzaiguke hori berriz ere poliki-poliki aztertzen joan banan-banan, ikasten guk eta aldi berian adituak ekarri eta jendeari aukera berriak sortu. Momentu honetan nik uste dut danok asmatu behar dugula etorkizuna eta holako gauzak ere aukera bat izan daitezkeela.